Kaixo lagunok! Gaur, untxi txintxoren ipuina kontatuko dugu. Espero dut pilo disfrutatzea. Untxi txintxo! Bai, egun polita! Esan zuen untzikumeak zulotik irtetean. Basoko lagunak ikustera joango naiz. Kaixo, Katagorri, zertan ari zara? Zion untzikumeak. Batuketak ikasten. Zuk badakizu zenbatzen? Baldakizu zenbat diren 3 eskur gehi 2 eskur? Ez? Nik bai, erantzun zion Katagorriak. 5 eskur, bai polita batuketak egitea. Zeri begira zaude orinatzo? Galdetu zion untzikumeak basora irteatean. Odeien forma begira nago. Lehenengoa biribila da. Hurrengoa laukia. Eta azkena obaloa. Arrautza itzurakoa, ezta? Sosokumea kantuan ikasten ari zen. Ikusten zein ongi egiten dudan? Esan zion untzikumeari. Bai, untziak triste samar. Niri ere gustatuko litzaidake kantuan jakitea. Itsasertzean, izurdearekin topo egin zuen. Urruti gaunenean, familiarekoekin nola hitz egin ikasten ari naiz, esan zion txistu eta klaska hotzak eginez. Ez dago eskubiderik, untzikumeak purrustaka. Nire lagunak hain bizkorrak eta ni... Tak, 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 tak. Okila idazten ikasten ari zen. Nahi duzu nik zure izena idaztea zuhaitz honetan? Galdetu zion enborrean mokoka eginez. Ez etzera noa, erantzun zion untzikumeak. Nik ez dakit deus egiten. Orduan, untzikumea oroitu zen bazekiela saltoka ibiltzen, eta saltoka zeharkatu zuen basoa. Gero eta bizkorrago, harik eta plaust, urmael batean murgildu zen arte. Untzikumeak burua atea uretatik eta basoko lagun guztiak barre batean ikusi zituen. Garbi dago nire trebetasunik handiena zeu ebi barre eragitea dela, esan zuen posposik, eta algara handiak egin zituzten guztiek. Eta hala basan, edo ez basan, zar dadila kalabasan. Eta atera dadila zuen herriko plazan. Musutzu erraldoia guztioi!